Arabako Pobez herrian landetxe honek 3 jaiz ditu bezeroentzat. Gero eta gehiago bilatzen da. Europa mailan ja mugitu zen ja, eta orain gero eta gehiago mugitzen da turismo nazionala ere. Harribitxia mendi gailurrean aurkitzen dugu. Arrano beltzen bikote bat ikusteko aukera dago eta. Kanpoan gertatzen dena ikusten dugu oso ondo. Oso arautua dagoen jarduera da. Janari hau dauka trazabilitate osoa. Janariaren kalitatea zein kantitatea zorrotz kontrolatzen dute. Horrela izan behar da, ze ohitzen bada gure janariari egingo duena da hemen elikatzea eta ez eizatzea. Las fotografías son maravillosas. Argazki zoragarriak lortzen ditugu bidaiatzen dudanean jaiz batera noa beti bertako fauna ikusteko. La fauna de ese lugar, siempre.